Dena den esan dakoa, ingurua egiteko gonbidatu ditugu Ane Labaka, bertsolaria, besteak beste, sortzailea da, Txakur Gorria kolektiboko kidea, erradikala gara ikuskizunean ere seguraskizuetako amitzeik ikusi duzue, ikerlari ere bai, antropologia ikasketak egindakoak, irakasle ere bai, bertsolaritza irakasleak curriculum luzea ikusten duzuenez. Aldiz Aizpea Otaegi, genero eta hizkuntzaren arloan aritutakoa, Eliarren, aholkulari gisa, erakunde publikoekin ere lan egindakoa, nola uztartu, ez da horrei buruz hitz egingo dugu laster. Eta azkenik Jaime Altuna, aisialdi taldeetan, urte luze zibili ondotik, antropologia ikasi, eta egun EHUko antropologia departamentoan, ez da, lanean, eta ikerketa lanetan zabiltza. Eta abiapuntu gisa, ez dakit ongi ikusten duzen gibeletik ere bai, atzetik. Hemen dugun infografia aukeratu dugu, berria egunkaritik ateratakoa, Samara Arente kazetariak egindako artikulua. Egia esan aukeratu zuen izenburua bera ere, izan zitekeen lehen galdera, izenburua zelako euskara emakumeen hizkuntza, galde hori egin zen berak. Eta artikulu horretan ere, zurekin hitz egin zuen, ikusten duzen bezala euskararen erabilera, sexuen arabera, generoaren arabera banaketa egin zuelako, eta ikusten duzen emakumeek, gaientzen direla emakumeak erabilera horretan adinekoak izan ezik. Eta artikulu horretan zuzeuk esaten zenuen, hizkuntza erabilera, ohiturak, genero ikuspegitik begiratu zero, horren arabera ere egin zitekeela gizarte bateko genero banaketa. Eneko nire azaltza bizkat zergatik ematen den alako elkarren arteko isla hori. Azteko eskerrik asko, gonbidatzeagatik. Igual denon artean jungo bera pixkat azalpena eta horren inguruan aipatzea, baina guk azken aldian pixkat egiten egian hausnarketa edo aztertzen egian hildua hortik handi. Pixkat uste dugu hizkuntza praktikak eta aztertzen nolabait gizartean generoa nola funtzionatzen duen ere ulertu dezakegu. Nolabait uste dugu hizkuntza praktikak, hizkuntza erabilerak badutela harremana generoarekin edo gizarte hortan generoa nola antolatua dagoen horrekin. Hasteko igual datu horiei begira, guk pixkat kale erabileraren neurketa ateazienen datuak eskatu ziguten pixkat aztertzea genero ikuspegitik hor agertzen ziren datuak. Alde horretatik esan behar da, kale neurketak, erabileraren neurketak indienen beti genero ardatza ez dela aztertu. 2001an hasi ziren datu horiek aurkezten, eta azkeneko neurketa arte ere ez da bereziki azpimarratu kontu hori. Ikusi da datu orokorra da, Mirenek aipatu duena, oroar adinekoak izan ezik adintarte guztietan agertzen dela emakumek gehiago egiten dutela gizone baino, euskeraz gehiago egiten dutela kalea gizone baino. Esan behar da, diferentzia txikia dela, eta hori nik uste ere importantea da azpimarratzea. Beti agertzen dira emakumeak erabileran gainetik, baina diferentziak ere oso handiak ez dira. Eta aurten edo azkeneko neurketan eman dagoen beste fenomeno bat da ere, hau gertatzen dela nagusiak izan ezik adintarte guztietan, lurralde guztietan, eta azterketa sakonagoak egin dian ia herri guztietan gertatzen dela. Hau da, esan daiteke fenomeno neko orokorra da. Gaina izan da, nolabait joera bat, 2001an hasi ziren aztertzen, izan da joera bat, nolabait
finkatzen joan dena. Ze 2001 lurralde guztietan etzan ematen, gero pixkanaka lurralde guztietan ematen hasi da, eta orain lurralde guztietan ematen da. Nik bukatzeko lehenengo zatitxo hau, igual, aipatuko nituzke bi gauzak, eta datu horietatik guri atentzio non diguna, eta lehenua da, diferentziak argiago diala aurre eta gazteen artean. Hori, duela 10 urtekik Amonarrizek aipatu zuen artikulu batean, nolabait, Samara Belten titularreti gertu ez, nolabait euskararen feminizazio bat ematen aizala, eta berak ere aipatu zuen emakumeen aldeko aldeak nabarmena dira horren artean eta batez ere gazteen artean. Eta hori ikusten badezue, diferentzia handiena gazteen artean ematen dira. Ez hor, badirudi hor joera bat finkatzen ari da. Eta gero niretzako genero ikuspegitik, baina baita beste ikuspegi batzutatik ere, interesgarria da hortaraztea diferentziak handitzen dira adin berekoen arteko elkarrizketetan. Eta hor, badaude datu batzuen ustez, deigarriak, adibidez, nola aurren artean, edozein adinetakoekin izan dako elkarrezketak adibidez mutilak, nola 17,7 zenbaki hori agertzen da, eta aurren artean 11,7. Hau da, diferentzia handi xamarra batetik bestera, ez? Netzako da, datu bat genero ikuspegitik haratago beste gauza batzuk adierazten digutena, agian gero hitz egiteko tarterik izango dugun, ez? Baina, nolabait, nire ustez hor sortu dugun diskurso, hizkuntz regimen bat, nun adin berekoekin gaztelaniaz edo frantsesez hitz egin behar da, baina harreman vertikaletan euskeraz hitz egiteko edo nolabait diskurso sozial bat edo eratzen egia. Eta hori, behin baino gehiotan esan izan dugu, baina normalen hori esan izan dugunen beti gurasoi begirako zerbait izan da, ez? Gurasoa bai aurrekin hitz egiten dute, baina beraien artean gaztelaniaz hitz egiten dute. Azkeneko datuetan, Oratz-Altunak aztertu ditu datuiek, azkeneko datuetan konturatu behar hori gurasoek bakarrik ez dutela egiten, aurrek egiten dutela. Ikusten dutela, arau soziala nolabait da, hori harreman tal horietan gaztelaniaz hitz egitea. Hori gozortzen. Horixe, galdera, garen eiztea, zergatik beraz gazteen artean, batez ere euren arteko elkarrizketetan horrelako aldea, ez? Ikusten dugulako, nesken kasuan 14% direla, erabiltzen dutenak euskera, eta aldiz mutilen artean ez dela 10% horretara iristen. Bai, nik nabarmendu nahiko nuke Jaimek aipatu duen kontu hori aldeak ez direla nabarmenak edo aldeak ez direla handiak, baina bai egia dela azkeneko urteetako datu bilketa guztiek joera berdina adierazi dutela eta zentzu horretan direla esanguratsuak, ez da, eta Kikeren artikulua hor dago, 54koa da, eta beraz, dira urte batzuk ja joera hori datuek erakusten duten azta. Guk egia esan 2014an ariketa bat egin genuen, Gasteizko udalak berak eskatuta. Saiatu ginen datu batzuk interpretatzeko nolabait marko bat eraikitzen, eta saiatu ginen eramatako datuei ere esplikazio bat edo argumentazio bat topatzen, ez da. Eta egia esan guk datu bilketa zuzenik ez genduen egin, edo ikerketa guk geronek ez genduen egin zuzenik, behaketarik eta horrelakorik, datu bilketa jaso ez genduen egin, baina bai egin genduna izan zen pixka bat ordura arte landutakoa jaso, idatzitako artikuluak begiratu, elkarrezketa batzuk egin, eta saiatu nolabaiteko azalpen batzuk eta jasotzen. Ez da, marko bat eraikitzen lagunduko zigutenak diagnostiko bat edukitzen. Eta, pixkat, nolabait neskak eta mutilak sozializatzen diren moduarekin lotuta, bai ikusten gendun bazeudela alderdi batzuk nolabait eragina izan zezaketenak gero hizkuntza jokabideetan, ez da. Eta hor, aipatzen genituen alderdian inguruan alde batetik badago, neskak
zenbateraino ezitzen gaituzten, meneko izateko, arauak errespetatzeko, eta horrek nolako inpaktu eduki dezakeen gero gure hizkuntza jokabideetan, nolabait adin batzuetan araua zein dan oso garbi izaten duten neska-mutilek, bai eskolaren testu inguruan, baina baita ere etxe giroan edo kaleko giroan, eta beraz nolabait sozializazio horren ondorioz, mutilak eta neskak sozializatzen diren moduaren ondorioz, nolabait arauarekiko zintzoen jokatzen dutenak izango lirateke nolabait euskaragien erabiltzen dutenak edo erabiltzen dutenak, eta ondorioz neskak izango lirateke nolabait argumentu horren edo argudio horren arabera, ez da. Gero, badaude adibidez emakumeok, edo neskak nola ezitzen ditugun zaintzarekiko, ez? Edo zaintzarekin ze ardura daukagun, eta askotan nola hitz egiten duen euskarari buruz adibidez, zaintza behar duen zerbaiten modura, ez? Euskarak gure zaintzaren beharra dauka, guk zaintzen ez badugun nork zainduko du euskara, eta horretako argumentuek eragin ezberdin auki dezaketela neska eta mutilengan, ez? Elementu hori hor dago, ideia honekin lotuta adibidez badago datu bat guri esanguratsu iruditzen zaiguna, azkeneko inkesta soziolinguistikoarekin lotuta dagoena, adibidez 16 eta 24 urte bitarteko gazteen artean euskararekiko aldekotasuna adierazteko garaian 8 puntuko aldea dago nesken eta mutilen artean, ez da. Ez dago alderik oro datuak hartuta, hau da, inkesta erantzun duten guztien erantzuna kontutan hartuta, baina gaztenen multzoan nesken artean 8 puntuko aldekotasuna ikusten da, ez? Eta ezberdintasuna ez dago mutilen aurkakotasunean, baizik eta ez alde ez kontra erantzunean kokatzen dira nolabait, margen hori edo diferentzia hori hor kokatzen da, ez? Orduan, badaude elementu batzuk eramaten gaituztenak pentsatzera, sozializatzen gaituzten modu horrek badaukala eragina, ezta. Aisialdiarena ere, bazan beste elementu importante bat, edo pixka bat azterketa horretan ateratzen zen elementuetako bat, gure aisialdi autuak edo neska mutilenak nola diren ezberdinak, zeratako jarduerak aukeratzen dituzten mutilek, zeratakoak neskek, eta egia esan gazten aisialdi jarduerei begiratzen badiogu, arrakalak desentekoak dira, ohiturak bai kirolari dagokionean, bai irakurzaletasunari dagokionean, bai bideo-jokuak eta eramatako kontsumo digitala esaten denarekin lotuta aldeak desentekoak dira, eta pentsatu izatekoa da, pentsa dezakegu nolabait jarduera horietan guztietan dauden ezberdintasunek inpaktu bat daukatela hizkuntzaren eremuan, ez? Eta, beste elementu bat garrantzitsua iruditzen zaidana, eta, nik uste Jaimek eta aztertu dute, eta oso interesgarria dena da, harremanak nola eraikitzen ditugun, ez? Neskak eta mutilek nola eraikitzen dituzten harremanak, nola harremanak eraikitzeko modu horrek badaukan eragina taldeen neurrian, taldeen aldakortasunean, eta horrek noski nola daukan inpaktu bat hizkuntza ohiturak egonkortzeko moduan, baina baita ere hitz egitea bera zenbateraino dan jarduera bat, ezta zenbateraino dan jarduera bat nesken artean, eta zenbateraino den jarduera hizketan jardutia mutilen artean. Aldiz, esate baterako kasu konkretora zurek esara ez, bertso eskoletan irakasle bazarelako, hor bai, nahiko paretsu iruditzen dira, mutilak neskak kopuruz, diot, alare eta euskeraz izanagatik ere beti jardun hori ez dakit ziketar o sozialak apurtzeko joera horietan ere generoaren aldetik bereizketak egin litezken, bertso ikasle horien artean ere. Nik uste irakasle bezala gabiltzanok oso nabarmen ikusten dugula hori. Aizpeak aipatu ditun bi gauza hartuko ditun nik ere, batetik sozializazioaren amoritzake oso harri, zuk esan duzu nola neskak ezten ditugun nolabait meneko izateko, edo araua betetzeko bintzatez, eta horrekin lotuta aipatuko nuke bertso eskolan bertan hainbesteko aldea zegonagatik eta kopuruei begira gaur egun erdi eta erdi izanagatik ere, arau horrek edo meneko izate horrek eta meneko izateari nireituko nioke
ona edo, perfektua izate horrek daukan pixuak zenbateraino baldintzatzen duen bertso eskolan dabilen neska batek plazarako jauzia ematen duen momentu hortan gertatzen den hori, ez? Hor badago fenomeno kurioso bat, ironiaz esateagatik, baina erdita erdi diren horiek batean uneko 20 ere ez dira iristen, ez? Eta, nik hori sozializazioarena esango nuke batetik, iruditzen zait oraindik orain ere pausu hori ematen duen emakume batek sentitzen duela nolabait berez berari ez dagokion toki bat okupatzen ari dela, plaza publikora bertxotara ateratzen da momentuan, eta meneko eta perfektu izate horrekin lotuta, nolabait ez dagokion leku hori okupatzea zilegiztatzeko edo justifikatzeko modu bakarra askotan kalitatea izaten dela, ez? Bertxotan ondo aritzea, bertxotan izan daiteken bezala, beste adibide gehiago jarri daitezkela iruditzen zait. Eta horrekin lotuta, esango nukeak zuzen ere, aurrekon justu adibidez ikastaro bat ematen hainitzan Nafarroan Larrango bertso eskolako helduen bertso eskolan, eta esaten zidanango emakume batek berarentzat bertsolaritza oraindik eta parekidagoa, oraindik eta parekidagoa biakatuko dela, helduen bertso eskoletan ere emakumeek beraien lekua daukatenean. Hau da, bertxotan ez hain ondo egiten duten gizon asko da gaur egun, astero elkartzen dianak, adibidez ni Lasartekoa naiz eta Lasarteko bertso eskolan elkartzen dianak, bertsozaleak direlako, gustatzen zaielako begien artean besterik gabe bertsolaritza jolas moduan bizitzea eta gozamenetik bizitzea, eta perfil hori adibidez emakumetan ez dago, ez da ikusten, eta nik uste sozializazioarenekin lotuta aipagarria dela, ez? Askotan nik uste dela, jarri deula fokoa gazten bertso eskoletan edo, baina helduen hortan ere jarri beharko ditzakela. Batetik hori esateko, eta bestetik pixkat aipatzea ez gertatzen da, bakin miren artetxek eman zula aurreko baten hitzaldia, eta berak ere aipatuko zizuen, baina bertso eskolatik plazarako jauzi hortan, nik batez ere bi ideia azpimarratu nahiko nituzkez, bertsolaritza bera ere sistema gisa ulertu beharko litzatekeela, bertan agente ezberdinek hartzen dutela parte, eta sistema hortan bertan transmisioak zenbateko pixua daukan, ez? Transmisio hortan eta sozializazio horretan bertsolaritzaren barruan tradizioak zenbateko pixua daukan, nor aritu diran gaur egun arte transmisio hori egiten, eta transmisio horretan zein izan dian eredugarri bezala erakutsi diran bertsolariak, ze bertsoaldi jarri diren eredugarri bezala ez, eta horrek denak zenbaterainoko pixua daukan. Eta horrekin batea, pixkat ezeztatzea ez, nola bertsolaritza askotan herriuntan, hau vanguardiatzat edo bai hartzen da, generoarekin lotutako gaietan ere bai, beti gustatzen zait azpimarratzea, inundik inora ez dela oasi bat, gizartearekin batea dihoan, gizartearen isla da ez, askotan, eta horrekin lotuta gustatzen zait Iratxe Erretolazak, berak literatur sistema zaipatzezun, baina uste eskapolatu daitekela bertsolaritza sistema ere bai, eta berak esatezun ueutik iaz emandako udako ikastaro baten, generoa kontzeptu analitiko bezala erlazionala historikoa eta lekuan lekukoa izatea zain, esparruan esparrukakoa ere badela, ez? Orduan guri dago figura nolabait bertsolaritzaren barruan, bertsolaritzaren sistema horren baitan gertatzen diran generoan baitako generoagoak aztertzea. Eta horrekin lotuta, Jonen Biren Hernandezen beste ideia oso interesgarri bat, hain zuzen plazarako jauzi honetan desagertzen dian emakume hoien zergatia edo azaltzeko, berak aipatzen du bertsolaritzan hasten dan, behibide bagaratzen hasten dan emakume horrek izan ditzazken oztopoak eta mugak, batzuk bai azaldu daitezkela sozializazioarekin lotuta adibidez gizarte egituretan gertatzen diren gauzeekin bakarrik, baina beste batzuk bai aztertu behar diala nahi eta nahi ez bertsolaritzaren beraren, logikaren eta arauen barrutik. Orduan pixkat, hori dituko nuke, orain gozuentzat. Proposamenetaz ari garela,
Gasteizeko udalarekin egindako lan horretan, zuek datu horietan edo hizkuntza planetan, genero ikuspegi hori txertatzeaz gain ere proposamen zehatzak egin zenituzten. Eta horietako bada, aipatutako transmisioaren kezka horretan, aita taldeak sortzea. Zergatik proposamentu zenuten hori eta batez ez zertarako. Nik uste dut transmisioaren inguruan gauza asko esan daitezkela, eta egia da, transmisioa da nolabait historikoki emakumeen gain egondan kontu bat, eta nik esan nuke gaur egun ere transmisioak jarraitzen duela emakumeen gain, ez da. Horren adibidez, inkesta soziolinguistikoak oso garbi adierazten du haur eta gazte elebidunak zein hizkuntzetan moldatzen diren hobeto eta amaren hizkuntzan moldatzen dira hobeto nabarmen, eta beste alde batetik, inkesta soziolinguistikoak ere adierazten digu adibidez, 16 puntuko aldea dagoela transmisioan bikote mistoetan ama euskalduna izan edo aita euskalduna izan, ez da. Orduan, horrek guztiak adierazten digu, nortzuk zaintzen dituzten seme-alabak, nortzuk hartzen dituzten zaintzarako baimenak, nortzuk hartzen dituzten eszedentziak, eta baita ere aisialdia edo denbora librea nortzuk pasatzen duten umeekin, ez da. Eta, ustaten arabera adibidez, gurasoek seme-alabekin pasatzen duten denborari dagokionez, emakumeen 79%-ik dio berak pasatzen dela denbora libre gehiago, eta kasu horretan denbora librea ari gara, ez? Orduan, oso nabarmena da denbora norekin pasatzen duten umeek, baina hortik harago, etxetik harago, bai uste dut galdetu behar diogula gure buruari, nortzuk diran ume edo gaztetxo horien irakasleak, txikiak direla nortzuk transmititzen direten euskera, eta orratuak hor daude, ez da, aurrezkuntzan zeuneko dauzkagun emakumezko irakaslegoaren aldetik, oroa hezkuntza sistema nortzuk osatzen duten, eta nola hezkuntza sisteman gora egin ala gainera, ez, gizonezkoen presentzia handitzen den, eta erralguntzen den hezkuntza sistema bera, ez. Orduan, nik uste dut transmisioan gaur egun nabarmena dela emakumeek duten pisua, eta helduen irakaskuntzan bertan ere, nabarmen euskaltegietako irakasleak zeintzuk diren, eta baita ere, pixka bat bertsolaritzan bezala euskalgintzako erakundeotan, nortzuk gabiltzan guk eronek ere hausnarketa bat egingo genuen, ez, genero ikuspegiarekin, oso nabarmena da, euskalgintzako erakundeetako langileak oso nabarmen emakumezkoak direla, eta gure kasuan, Eruiarren kasuan adibidez, nabarmen, ez? 75 gara. Ikusgarritasuna aldiz, ez? Horregatik behar dugu guk geuk ere, ez da gogoeta hori egitea behar beharrezkoa da horregatik, ez da. Ze gauza bada sistema nolabait transmisioa noren gain dagoen, eta beste gauza bada gero zer dan islatzen, nola transmititzen den, eta ze ikusgaitasun daukan emakumeek transmisioan daukaten pixu hori, ez da. Esan nahi oso desorekatua dela, edo ez da lain nabarmena behintzat emakumeek transmisioan daukaten ezinbesteko rola. Oso garrantzitsua, betitza egiten dugu historikoki emakumeek izan duten pixua, eta hori uste dut nabarmendu behar dela, baina uste dut gaur egun ere ikaragarri izaten jarraitzen duela, ez, emakumeek transmisioan daukaten pixua eta ez aitortua gainera. Euskararen galera berari leporatu zaie emakumei. Hori ere gertatu izan da. Kontrara, ez? Historikoki aztertuta, eta pixkat aizpeak eskatzen zuen horrekin, ikusten da pixkat, emakume berdintasunaren aldeko ibilbidea eta hizkuntzarenak euskararen inguruko ibilbidea gora beratsua nahiko paretsu hundia da. Hola paraleloki aztertuta ikusten da nahiko paretsu izan jundala eta aipatzen dezuna, ez? Nolabait emakumearen gain gelditu zenean transmisio, hizkuntzaren transmisio Miren Jonak oso ondo aipatzen du, ez? Esaten duen EAJ-ak nolabait
Jangoikoa eta lege zarra eta planteatu zuenean, klaro, esan zuten Jangoikoa eta lege zarra, baina gure emakumeentzat lege zarra bi politika da, hori arlo publikoa da, eta badago gizon batek aipatu zuen, jazta, lege zarra emakumeentzat hizkuntza da. Ez, orduan nolabait, ardura hori emakumeen gainean gelditzen da, arlo pribatuan, gero emakumeak hasi ziren pixkat arlo pribatu horretatik nolabait hizkuntza mundura eramaten, baina hor gelditu zen, eta horre jarraitzen du ere. Baina, transmisioarena badu bi aldera ditu, ez? Transmisioa, txintxoa baldin bazera, ondo, transmititzen duzu eta aingeru bihurtzen zaitu, ez? Txeko aingerua. Baina, klaro, ez dezunen transmititzen, orduan deagoazea, eta hizkuntzaren galera zure kulpa, ez? Eta hori tarte batzuetan nolako irakurketak egin dira. Eta baina, india irakurketak baita lehenengo azterketa soziolinguistikoetan ere, eta egiten zen pixkat prestigio teoriatik, ez? Hori hizkuntzan prestigio teoriak genero ardatzarekin nastuta desinte erabili izan dira, eta hor nolabait egiten den irakurketa beti izan da emakumeak modarekiko, momentuan modan edo garaian dagoen hizkuntza horrekiko zaletasuna, ez? Eta nolabait, modu neko despektiboan, kapritxoso gisa, esatea, guain emakumea gaztelania hitz egiten hasi dira, eta ja utzi dute euskera, moda hori izan dalako, ez? Hor badago estatu batuetan ikerlari bat hizkuntza eta generoa, antropologia feministan, oso gauzak interesgarriak dituna, Penelope Eker, baina aspalditik, eta beha planteatzen du prestigio teoria hauek oso begira murritza izan dutela, ez? Nolabait beha planteatzen du prestigio moda esaten den horren atzean ez dara aztertzen benetan hor ze botere harremanak dauden eta emakumeak bilatzen dutena ez da moda bat edo bestea. Bilatzen dutena da nolabait botere harreman horiek aldatzea eta bilatzen dutena adibidez, 70. hamarkadan hemen egin ziren ikerketa batzuetan, aipatzen zen herri txikietan emakumeak ziala gaztelania erabiltzen zutenak, ikasten izanak eta gizonezkoak mantentzen zutela euskera. Baina segurazki, Penelopek eta aipatzen ditu planteamenduetatik ikusiko genuke emakume horiek, emakume gazte horiek gaztelania egiten zutela, ikusten zutelako hori ere, beste gauza batzuekin batera, hori bazala modu bat herri txiki horietatik ateratzeko eta lortzeko gauza batzuk herri txikian geldituta ez zituzten lortuko, ez? Orduan, hori interesgarria da aztertzea, eta gaur egun ere hori aztertzea interesgarria litzateke, zergatika hori da, zure Gasteizen ere aipatzen zenituzten, ez? Zergatika emakume gehiago dira euskalduntzera jotzen dutenak, ez? Zer ekartzen die emakume euskalduntzera, segurazki hori feminizatuak dauden sektoreak momentu honetan hemen Euskal Herrian, erkidegoan, segurazki sektoreiek dira euskeraz gehien erabiltzen dian sektoreak, hezkuntza, administrazio publikoak eta olakoak. Orduan, hor segurazki gako garrantzitsu bat izango genuke horretarako. Ikusteko heldua helduek zergatik jotzen dute emakume heldueiek euskalduntzera, baina baita gaztek ere gora nola behiratzen duten. Betxo eskolegi dagokionez, plaza hori hartu duela? Nik ez nuke esango. Hola danik, egia esan, azaldu behar dana horko franjetan pixka bukatzeko, bertso eskolatan normalen gutxiengo adina edo 8 bat urtetik edo aurrera hasten dira aurrak,
Alare ohiko izaten da justu gaur egun Erozta ikastetxe gehiagotan hezkuntza arautuan bertan sartuta dago bertsolaritza. Euskerako klasetara joaten da bertsolari bat bi astean behin bertsolaritza ematera, eta normalean hau 5. eta 6. mailan ematen da. 10-12 urte bitarteko adintarte hortan, eta hortik nolabait bertsozaletasuna piztu zaion, nolabaiteko oinarri bat hartzen dute guztiek, eta nolabait bertsotan aurrera egin nahi dunak edo hortaz aparte beste urrats batzuk eman nahi ditunak, normalean berak erabakitzen du eskolaz kanpoko jarduera bezala bertso eskolara joatea. Bertso eskola pixkat gehiago hori aisialdian eremuan kokatuko nuke. Bai esan, bertso eskola dela, jakingo duzuen bezala, euskeraz, guztiz euskeraz zuten den eremu bat, eta horri gehituko nioke, lehenago prestigioa zarituzteat eta hain zuzen ere, eremu badala euskeraren bizitasunak, euskeraren aberastasunak, benetako balio bat eta prestigio bat badaukan ez. Netzako euskera bertso eskolan nire inguruan mintzat Lasarteko kasuan ikusita ez, nire ikasleak eta behaiek batez ere kalerako hizkuntzak guaia edo litzakena, jolasteko balioduna, gozamenarekin lotzen dutena, adierazkorrena dana, biziena dana, hori gaztelera da bera egintzaz ez. Eta justu bertso eskola bada espazio bat, kontrakoa ere ikusten duten ez. Benetan bertsoak egiten duna da, behin bertso bat sortzeko mekanismoak eta ikasten dituztenean, nolabaiteko magia bat badauka jolas bat, ulertzen dute nola azpimarratzen da bertso eskolan hain zuzen euskeraren ludikotasun hori edo alderdi hori kaleko hizkera gaztelerarekin lotzen duten hortan faltan botatzen dutena, hori pixkaperarekin hitzein da ere, behaiek bapatean hori deskubritzen dute ez, euskerak ere balio duela jolaserako, balio duela elkarra harremantzeko modu gertuko baten, balio duela gozamenerako, eta horrekin lotutare esango nuke geroz eta edatuago daudelako eta bertsozale elkartean transmisioan saian geroz eta estrategikoagotzat edo hartzen dialako azpimarratuko nituzke ere bai batetik bertso udalekuak eta bestetik neguan egiten dian sormen egonaldiak edo ditzen zaienak. Sormen egonaldi hauetan bertsolaritzaz gain, bertsolaritza, literatura, antzerkigintza eta kantugintzati datozen gazteak ekartzen dira. Gazte hauek 18 urtetik 22 urte ingurukoak, eta uste eta adin hortan badala bereziki indargune bat edo arnasgune bat beraientzat. Bertso udalekoak aldiz 9 urtetik 18 urtera bitarte antolatzen dira txanda ezberdinetan Euskal Herri osoko aurrek parte hartzen dutelarik, eta berdinean ikustet badala arnasgune bat hain zuzen ere euskera benetan prestigiotsua dago eremu hoietan, euskerak benetako garrantzia daukalako, eta iaz bertso udalekutan gukin egoten zaren 16 urteko Bilboko neskarrazte batek esaten zian bere kasuan bai etzala inbeste bertsoa gustatzen zitzaiola erakartzen zula bertsolaritzak, baina adibidez bertso udalekutara joaten zala gustatzen zitzaiolako edukitzea espazio bat nun 24 ordutan euskeraz bizi ziteken. Orduan, indiazen galdera itzulita, baina ez dakit zenbat ez dut ikusi hainbeste igual gure asoren autu bezala, baizik eta beste adin batetik aurrera pertsona bien. Eta eraberean bertsolaritzan egin duzen azken urteetako lanketa, genero lanketa horregatik ere, ez dakit euskararen alduntze horren bidez ere bestela ere gazte horiek alduntzeko balio izan dien bertsolaritzak. Bai, nik uste lotuta daudela behain kasun, hori adibidez Euskal Herrian seguntze eremutako emakume bertsolariek esaten dute ez, ezakit algortako bertsolari batek adibidez, berari nola aldundu behar izan duen ere euskara ziteko bideoetan, nire bizipenetik kontatu ezaket. Oain 25 urte dauzkat, baina 19 bat urterekin edo Askinitzaren plazetan ez da duela inbestetan nik entzun behar izan nuen, Lasarteara izan da bertxotan iten dezu, eta emakumea izan da bertxotan iten dezu ez dizute esan, baina aldi bere badauzkago anekdota duela urte bete, horiana iguaran bioi pasatitza egunez, gizon bat gure aurren itziarren edozakin nuntzak, bertxo saio baten aurretik, eta bertxolaria non daude, eta besteak esan zion beste batean, eta zuertzate bertxolaria. Orduan, ezagik, nik uste paraleloki dikoa zen
bi kontu behintzat izan daitezkela, bertsolaritzaren kasuan behintzat Nikola bizi izan ditu dalako, eta iruditzen zaitelako beste batzuk ere hortan nahi dira. Baina azkenen batean alduntzeak ere bide ematen dizula bestean pixkanak alduntzeko. Kezka aldiz hemen, zuek ere zuetako batek galdetu zuen, Mariluz Estebanen hitzaldian, Euskal Gintzara nekez gerturatzen zirela ordea gazteak, feminismoan bai, erlebori eman dela. Zergatik uste duzu, Jaime, zuzeu? Ez dela hain, ez dakit, deitu erakarrak gazteentzat. Jo, aldera... Bueno, lehen Mireneak esan dugu galdera guztiak erantzun baditu gula. Ez dakit. Egia da, nik uste hori gero igual ingo dugun galdera, baina esan badago galdera bat ea zer ikasi dezakeen Euskal Gintzak, Euskal Zaletasuna, feminismotik eta alderantziz, ez? Eta nik uste momentu honetan, esango nuke, Euskal Zaletasunak, Euskararen inguruko mugimendua askoz gehiago daukala ikasteko feminismotik alderantziz, baina eta esango nuke, batzuetan aitortu gabe ere, baina hala izaten ari dela, ez? Zerratik aztek ez diraen hurbiltzen, segurazki erakargarri ez dalako mugimendu, euskararen inguruko mugimendua. Eta zergatik ez da erakargarri? Ez dakit. Esan dutzen dut esan. Ez dakit, batzuetan ere pentsatzen dut, ez dakit ze puntutaraino gehiagik kezkatu behar geran horrekin. Askotan ere saiatzen dira, ni behintzat euskararen inguruko mugimenduan eta gure Ondarribiko euskara elkartean etengabe errepikatzen den gauza da, euskara elkartea berri xamarra da, gazte xamarra da, 3 urte bakarri ditu. Eta askotan errepikatzen den planteamentua da gazteak erakarri behar ditu, Eta nien pixka nekatuta nago horrekin. Elkartea sortu dugunok 40 urtetik gorakoa gea. Denok. Pare bat. Salbu espe. Ez dakit guri dagokigun erakartzea edo zerbait antolatzea beraiek guk nahi dugun gauzak egiteko, edo dagokiguna da nolabaita espazio batzuk irikitzea beraiek gero hor, beraien bidea egiteko. Lorea Agirrek Butlerren liburuan aurkezpenan halako zerbait esan zuen, ez? Guri dagokigu orain liburu hau euskeraz eskaintzea oso errez irakurriko duen generazio batentzat, ez? Guri dagokiguna da tresna hori eskaintzea, ez? Kika Monarrizek ere urte hasieran euskaraldian aurkezpen batean ere holako zerbait esan zuen. Gure generazioari dagokiguna da horren nolabait espazio edo nolabait baldintza batzuk eskaintzea gero beraien bidea egiteko. Agian feminismoak hori egin du. Agian feminismoan improvisatzen nahi naiz eta bertsolari oso txarra naiz, baina agian feminismoak hori egin du eta orduan nolabait espazio batzuk iriki ditu gero horre gazteak horri sartzeko eta parte sentitzeko. Agian hori da dagokiguna momentu honetan. Ez dakit, agian aizpeak labanek beste pista batzuk, edo zuek dauzkazu beste pista batzuk, ez dakit. Bai, nik ere ez dakite, baina nahi zaila zaite gaztei zehazki erakargarri zaien esaten nik esango nuke niri erakargarri ez, momentu honetan feminismoak bizi duen unetik edo erakargarri egite zaiona edo, ipatuko nuke elementu garrantzitsu bat da nolabait eskaintzen duela pentsamendu eta ekintza marko bat inguratzen gaituzten
gauza askoren inguruan pentsatzeko aukera ematen duena, ez? Nolabaiteko marko bat da. Errealitatean dauzkagun egoera asko interpretatzeko, ulertzeko, horiek buruzko gogoeta egiteko, eta uste dut momentu honetan feminismoa edo feminismoak badirela munduan egoteko modu bat. Eta niretzako hori, bizi dugun garai eta testu inguruan iruditzen zait oso balio fuertea, oso potentzial handiko elementu bat dela, eta nik esango nuke euskalgintzak ere, edo nik behintzat euskalgintzari horrelako zerbait edukitzea topatuko nioke, ez, erakargarritasuna, horrelako zerbait eskaintzeri topatuko nioke erakargarritasuna, ez, nolabait marko interpretatibo zabal bat lagunduko didana ez bakarrik hizkuntzaren errealitatea ulertzen edo hizkuntzaren inguruan gertatzen dena ulertzen, baizik eta errealitate gehiago, ez, munduan gertatzen diren gauza gehiago interpretatzen lagungarri izango zaidana, ez. Eta, bide horretatik feminismoa nolabait gai da bere mundu ikuskeran, emakume eta gizonen berdintasunetatik harago, doazen desberdintasunak eta bereizkeriak txertatzeko momentu honetan, eta hori emakume eta gizonen arteko botere harremanen logika beste esparru batzuetara eramateko eta horiek kontutan hartuta lan egiteko, ezta? Eta, bestelako desberdintasunek adibidez, egiten diren lanketetan uste dut, pixu nabarmena daukatela, ezta? Pixu nabarmena dauka, klaseari buruz gogoeta egiteak, etniaren inguruan gogoeta egiteak, beste elementu batzuk txertatzeak, ezta? Eta uste dut marko horretan, gure testu inguruan hizkuntzaren alderdia oso ondo txertatzen ari dela. Eta, nik uste dut hau dela ere horren erakusle garbia, ez? Eta Mariluzek lehendabiziko bigarren saioan, hemen bertan egin zuen saioan, kezka bat planteatzen zuen, ez? Eta esaten zuen nola garatu orain eta hemen ikuspegi feminista bat, zeinetan gizarte ezberdintasun eta bereizkeriak sorrarazten dituzten faktore guztiak maila berean uztartuta gelditzen diren, ez? Generoa, heteroaraua, klasea, etnia, arraza, hizkuntza adina, ez dakit nola, baina uste dut galdera hori bera euskalgintzaren inguruan edo euskalgintzatik formula gerezakela, ez? Eta botako dut, iaz zer eragiten dizuen belarrira, baina nola garatu orain eta hemen euskaltzaletasun bat edo euskalgintza bat gizarte ezberdintasun eta bereizkeriak sorrarazten dituzten faktore guztiak maila berean uztartuta landuko dituena, bai? Nik behintzat neronek feminismoari erakargarritasun hori topatzen diot, ez? Ze gaitasun daukan, inguratzen gaituzten errealitate eta egoera oso ezberdinak interpretatzeko, horien gainean gogoeta egiteko, eta baita ere ekintza, ez? Planteatzeko nik erakargarritasun hori topatzen diot, eta uste dut nik euskalgintzari elementu hori gogoeta hori behintzat norabide horretan pentsatzen jartzeak behar gara merezi duela pentsatzen dut. Uztarketa dialare, zuk erakunde publikoetako atea jo dituzunean, ez duzu askotan ikusi, bai, ez dakit, baina... Lehen galdetu didazu zehazki ekintza baten inguruan, nabiskate ies egin dizut. Igual aipatzea, guk Gasteizko lanketa hori egin dunean, batez ere gure kezka izan zen proposamenak solte egin, baina marko baten baitan egitea, ezta? Eta gure kezka, naiz hori eskatu zigutena izan zen, gure hizkuntza plangintza nola sartuko dugu edo nola txerratuko dugu genero ikuspegia, baina zein da marko interpretatiboa, nondik irakurri behar dugu errealitatea, ez? Gero ekintzak proposatu ahal izateko. Eta, hainbat proposamen egin ziren, batzuk nolabait euskaldietan, euskal ikasteko prozesuetan, berdintasunarekin lotutako edukiak txertatzea, guraso eskoletan zaintzarekin eta erantzunkidetasunarekin lotutako edukiak txertatzea, eta hildo horretatik proposatu ziren aita taldeak, adibidez. Pixka bat aitatasunaren gaia bat hartuta, euskal ikasteko edo betzeko balioko zutenak, ez da. Aipatzen gendun ere euskararen berreskurapen prozesuan emakumeek egindako lan aitortzeko ekimenak beharrezkoak zirela, eta baita ere alduntzaren ikuspegia txertatzea kulturarekin lotutako jarduera askotan, ez da, eta bertsolaritza tartean zen noski, baina baita ere idazteko tailerrak, musikarekin lotutako eskolak eta ez da.
Bueno, nik era honetako ekimenek uste dut eskatzen dutela, gaur egun lan egiten ari geran moduarekiko pixkat ikuspegi altxatzea. Lanerako pixkat markoak ere zabaltzea eta batez ere lankidetzan jardutia, ezta? Eta hori, oroak guztioi kostatzeu ikaragarri, arlo ezberdinetako edo arlo ezberdinetan gabiltzan non arteko lankidetza ikaragarri kostatzeu, baina esango nuke administrazioen eremuan dela bereziki zaila. Bertsolaritza egiten ari zareten, ez? Uztarketa hori, eta zuzuk esan duzu, segura aski plazan egoteko egun duzu modua hori esker izan dela. Bai, bueno, nik azpimarratuko nuke bai, ez? Lehen aitu gara igual euskalgintzatik, kulturgintzatik, pixkat, nola egiten den dakargarriago feminismo, gazte bat inibentzat gazte bezala, ez? Nik bizi dutenagatik netzako, eta ustez ez naizela bakarra, eta nire adineko emakume bertsolari gehiagori galdetuta, gutzako gai izan da bertsolaritza, nolabait feminismora iristeko edo sarbide moduko bat. Eta nik uste hori azpimarratzeare garrantzitsua da. Beste modu baten jokatuta eta beste ezaletasun batzuk izan da eta beste bidea batzukin da, agian iritsiko gainean, edo ez. Baina nik uste hori azpimarratzea garrantzitsua da. Nire kasuan adibidez justu lehen esanetez, plazarako jauzi hori behar momentu hortan edo, justu askisun emakume bertsolarin topaketa batzuk ospatu zian, ni hor duntxenean pixkat ez ulertzez momentu bat denez, tokatzen zitzaiden hori plazeta jutea, pixkat deseroso, tokizkanpo nahiko arraro, sentimendu arraro batekin, eta nik han askisun bertan eukinun aukera niretzako momentu hortan erreferentezian emakume bertsolarien ahotik entzuteko, behaien bizipenak, behaien esperientziak, eta lehenengo aldiz ulertu nun nola ordenatzen etzala ni edo etzala Uxue Alberdi edo etzala Ainhoa Gerrezaldegi, baizik eta egitura oso bat zehola, ez? Eta behin asteburu hortatik bueltan egitura hori bueltak hasita, pixkat nire feminismo-rantzko sarbidea edo hortik eman zen. Eta orain bai transmisioak lotuta, eta ni transmisioan lanen nahi naizen partetik bai sentitzen dut ardura eta erantzunkizuna handia, ondoren datozen emakume bertsolarioi ere tresna horiek eskura jartzeko. Eta hori nola egiten duzu esatea zuzak? Bai, esan nuke hasteko eta feminismoakin oso lotuta ez, sortu zian bere garaian jabekuntza eskola batzuk, nik uste hori gabe ezinezkoa litzakela adibidez alduntze bertso eskola bat sortzea, duela 3 urtetik martxan dago Euskal Herri mailan 15 bat emakume bertsolari elkartzen gara hilabetero lehenengo urtean pixkat gogoeta konpartitzeko, eztabaidatzeko eta horako gehiago eztabaida formatuan edo, eta bigarren urtetik aurrera erabaki genuen batean aritu nahi genula, esperimentatu nahi genula eta kantatzeari eman nahi geniola garrantzia eta sortzeari ez, pixkat oinarri bat edo jarrita, eta nik uste oain guri dagokigula ondotik datozen horiei ere espazio horiek eskaintzea, nik bintzat horrik ustez, azkenen beste 1000 balore bertsolaritzan bidez transmititzen ditugun bezala, transmisio horrek ere leku aukiezake feminismoan transmisionek, eta nik uste hortan ari gara eta nahiko ondo dira esan nuke. Beraz, baliatu da ezak edo bertsolaritzatik feminismora egiteko zubilan hori, beste egin feminismotik euskalgintzara edo alderantziz, alegia nola elkar aldundu dezakete. Bai, igual adibide praktiko biekin jarraituz, lehen gelitu zaitor nik negun abenduan onbidatu gintuzten sormen egonalditara zestuara, eta nik egun bat bazkaria eta txalde pasa bat izan zen, eta niretzako izan zen oso esperientzia polita izan zen. Hor ikusi genuen, hitzein genuen gero, hor ikusi genuen sormenerako espazio bat, pixkat hanek esaten duna ez, hor gazte batzuei eskaini zitzaien sormenerako espazio bat, ikusten zan azkeneko eguna, eta ikusten zan ze mugitu zan hor, ez, ze mugitu zan hor, eta nik uste hortikan dijoala pixkat, nik uste
euskal zaletasun inguruan eskini behar dugula. Eta nik ez dakit, aurrekoan Jone Miren Hernandezek berrian idatzizun artikulu bat gorputzei buruz hitz egiten zuena. Nik uste hortikan ere pixkate beak planteatzen zuena da nola feminismoak jakin izan du gorputza horren digunean jartzen, eta esaten zuen, euskalgintzan, euskararen inguruko mugimendua gorputzak ez ditula gehiegi ikusten edo ez hainbeste, ez? Eta orduan, hor pixkat nik ustete hor badagoela beste gako bat, horri ere begiratu gako genioke, ez? Gorputzak nun dauden, Jone Mirenek jartzen zuen adibide grafikoa, ez, euskaraldiaren irudia zein da, ez, mapa bat puntuz beteta. Oso irudi geografikoa, baina gorputzik gabe, ez. Eta alden horren inguruan hausnartzen, aipatzen euskararen inguruan hitzen garen datuetan eta hori, datuak normalen dira oso geografikoak, lurralde honetan, herri honetan, horietan da, eta oso adinari begira. Klasea ia inoiz ez dugu aztertzen, euskararen inguruko datuetan. Ez dugu ia inoiz edo inoiz, eta kidala gutxi aztertzen da. Eta gero gorputzak eta ere ez dira ikusten. Horren bertzen diana dira tokiak eta adinak, baina nola ez dakit hori igual beste dako bat zan diteke. Moantxe nago izutitza, baina bukaera iristen ari garen ez, bukatu ezain pronto zuei pasako izutitza eta galdera egiteko txanda izango dut, baina bai erantzen ez. Besteria besan hemen, pixkat galdera baldin bazan euskara eta feminismoaren loturak erretxar gisa alduntza karotelezak genero, zalantzarik gabe baietz esango nuke, baina emakume izatea eta feminista izatea gauza bera ez diren bezala, esango nuke euskaldun edo euskaradun izan eta euskaltzale izatea ez direla gauza bera. Nik uste dut hor batzuetan bereizketa horrek merezi duenerako esan nahi dute jakinein larra zertara egiten den, baina uste dut batzuetan ez ditugula planak bereizten, ezta? Eta nik uste dut garrantzitsua dela pertsonak kontzienteak, ez? Jabekuntzak hori dakar berarekin, ez? Nolabait harreman pertsonalen testuinguruan gertatzen diren gatazkak plano sozial eta politiko batera eramaten jakitea, ezta? Eta nik uste dute hor dagoela gakoa, eta behar ditugula bai emakume eta gizonen berdintasunen esparruan eta bai euskara hizkuntzen esparruan ere nolabait egunerokoan gertatzen zaizkigun egoeren irakurketa nolabait pertsonaletatik haragoko irakurketak egiten jakingo dituzten jakitea, ez oroa komunitate bezala, eta nik uste dut hor dagoela gakoa. Bai, eta gero nik horri daituko neokezu, azkenen nahi datuenakin eta nien itzan pixkat bentsatzen eta hor sormena non gehatzen duen, ez? Adibidez, sormena azkenen beste modu bat, datuak emateko beste modu bat, edo datuen interpretazio bat iteko beste modu bat. Eta adibidez, sormenakin lotuta initzan bentsatzen nola lehenagorezuk aipatu dezun bidetik ez, nola idazketa tailerrak eta bideratu nahi zen dituzten, sormena bera eta kasu honetan euskarazko sormena nola izan daiteken alduntzeko modu bat, sormena zuzen ere netzako alduntzeakin oso solotuta dago. Sormena da modu bat esateko hemen nago, hau naiz, hau daukat esateko, hau daukat kontatzeko, hau daukat adierazteko, irudikatzeko, eta netzako hori oso solotuta dago norberaren alduntzeakin, pixkat horrekin egin zen. Galderekin ere, hemen hau esan dezakezu. Handi bat. Nik aipatu zuen gazteak euskara elkartetara, euskaldun mundura edo erakartzeko zaitasun egin artean, ez duzura aipatu eta ez dakit nire okurritu zaitere pixkat improvisatzen. Ez dakite euskarak, feminismoak ez duen zerbait faltan izan dezake netariko bat ez daideken igual arerio bat, arerio zuzen bat, eta igual ere rebeldia puntu bat, batez ere emakume gazteak zelan zuzenean lotu diren horrelako mugimendu feministatara eta
euskalgintzak igual ez dauka errebeldia puntu hori. Bai, nik uste hori ere gakoa dala, eta galdetuko duke, edo bera irikia, ze euskararen inguruan, ze mugimendu edo ze elkarte mota gaude orain aktibo, eta zein ez dagoen aktibo, eta hor bururat datorkit, adibidez Euskal Herrian euskaraz mugimenduak, zergatik momentu honetan ez dauka presentzia asko zaundiagoa, ez? Agian Euskal Herrian euskaraz bai da denuntzia edo salaketa edo arerioa nolabait aipatzen dezun horren kontra agertzen da mugimendua. Ez dakit beste elkarteak hor hainbeste posizionatzen dira, agian EHN mugimenduko izaera edo mugimendu feminista parte handi batekin lotura handiago dauka bestean baino, ez? Eta segurazki horrek ere garrantzia du. Ez, gazteak erakartzaz eta sarri aipatzen den idea horrek barrun ez da izan eragiten dian, ez? Erakarri egin behar dena guneak aldian eta erakargarrien noski, baina ezinbesteko eta hartatzekoa euskara. Eta bertso gaipatu dituzue, eta nada da. Eta ez da egin, gure semea probatu izan dugu bertso udalekoak, ondo eta edarki pasata, eta baita euskal udalekoak, foro albondiak eta antolautakoak, eta euskera ez, eta bat igual dozena bat urtekin, eta bestia 15 bat urtekin uspet izan zela, udaleko egitan. Bigarren hortatik, gaztelaniaz nahi baino gehiago eta airoso eta suelto haitu ziala esan ezatu izan etxean. Horuz, ez dut ezagutzen dagotik bertso udalekoen dinamika, baina hor ez dakit nola ezinbesteko bihurtzen den euskera. Jarduera bitartez behar, baina badiga jarduera gabeko ere uniak, baina horietan badago alako girola, badago alako. Orduan, erakargarri bai, baina ez da hitor beste ezinbestekotasun bat, ardatzekoa bihurtu, edo euskeraz edo ez tezu ingo. Eta ez dakit, Eibarko jardunalditan eta Kitxo eta Jaimean itzan, antzerkiarekin ere, ezkaiko ikastetxe batzutan, egiten ari dian lanketa ere, miragarri dituzten, sormen gune horiek dira, erakargarrik, gaztentzako nuski, eta edoz beber bai, osartzen bagea. Baina, hor, arauak, edo joko arauak, adostu, finkatu egin behar dira, eta funtzionatu dezake. Baina, erakargarritasun egin bagarrik, nahi tokatzen zaitu igual erantzutea, baina ez dakit, nik bai esan bezut, azteko puntualizazio bat justu Euskal Udalekoak esan dezuna, uste Euskal Udalekoak, Berneda Baigarreta diputaziotik aparte itaituztela, gero Moriatek diputaziokoak eta gero Bertso Udalekoak, eta beste eskaintza jakinago batzuk, ez? Ni bai honaiz diputaziokotan eta Bertso Udalekutan bietan begirale bezala, probatu izan dut ez hitzaile bezala, eta egia da, nik adibidez Bertso Udalekutan ia inoiz ez diotela esan behar izan edo ez dutela gogorazi behar izan euskeraz egin behar den espazioa da. Berez, erakargarritasun hori badaka euskeraz, eta berez lehen horretik esaten prestigioa kontua ez, euskera bihurtzen da berez prestigio txuertun behiratu beharko genuke nola hain hori. Hain berez ez da izango? Ez dugu zehazki bultzatzen hori. Bultzatzen ditugu igual beste gauz batzuk, eta zehar lerro bezala lantzaitugu ezkidetza, adibidez azkeneko zenan asko, baina beren beregi justu euskerana ez dago plangintza bat horren hartzen euskera bultzatzeko.
Jaime, zu ez hitzaile lanetan ere gitarra zara? Bai, ni azken aldian, azken urtetan eta urte askotan ibili naiz justu aisialdiko programetan eta hori da ni azken aldian nire hausnarketa pixka da zerbait arautu edo zerbait hori erakargarri bihurtu behar dugu eta horrela horrek adierazten du zerbait gaizki dagoela, ez? Eta da zer. Txanet, adibideakin jarraituz, ez? Zergatik feminismora gazteak hurbiltzen dira eta beste mundu batzuetara, ez? Eta hor marko bat dago, zenet. Sormen egonaldietan ez da beharrezkoa euskaraz hitz egin esatea, ez? Baina ni azken aldian nabil Real Sociedad gazteekin hori kroketatxo bat egiten eta hor pentsezina litzateke gazte hori esatea zuen futbolean aritu batzeat entrenamendutan, eta korrik emarrezue barriaren atzetik eta, ez, esanet, hori gauza natural eta erakargarriat egiten da berezula. Orduan, nik uste plantamentua gehiago izan behar du hori, ez hainbeste hizkuntza zentroan jarri, baizik eta hor egiten dana, hor biziko dana, hor dauden gorputz individual, gorputz sortzen den gorputz kolektibo hori, eta hori benetan erakargarria izatea, berez, hori, baina horri, eta ez zainbeste hizkuntza hor zentroan jarrita. Nik uste hortikan marko hori eman behar da. Bestea oso nahi bintzat oso zaila, neketsua, ez dakit oso arrexea den hortikan. Ez zuek esperientzia hori, segurazki esperientzia horakoak ere dituzue, aipatu ditzakezu, Nik esperientzia konkretu bat aipatu nahiko nuke guk justu aurten oian geho elkartea, Gobertu San elkartea mintzuela eta topagunek elkarlanean sormen egonaldi bat abiatu dugu eta sormen eskola bihurtuko da horren ikastutean eta egon ginen bi hezitzaile, egon ginen bi lagun eta kezka izan genuen, esaten duzu berez euskeraz direla eta gure kasuan etzen horrela izan ekintzetan bai, bideratutako ekintzetan bai, baina denbora librean, jontzan hirukote bat, gaztelera zein traitua zegoena eta gaztelera jotzen zuten eta kutsatzen zuen eta karo, egin gaia formazioa modu asertiboan nola txertatze euskeraren kontua horren modu zuzenean ez izatek, beste modu batean jokatzeko eta horrela bideratu genuen, baina frustrazioarekin gertatu ginen etzera. Konstiente ere, 15-17 urteko gazteak ziren, igual hizkuntze ohitura eta portaeretan eragiteko adinagian beranduago datorrela ere, eta ari ginela lehenengo hasia jartzen nola baina frustrazio puntu horrekin era ikuasik ere, zitzu hori hori baina, ez dela berez izan, testu inguruak ere ez dut markatzen duela, ez dela bakarrik zonen egonaldiak egingo dugu eta bertsoa bat zegoen, baina antzerki ere bai, musika, ikusentzunezkoak, baina denbora librean edo dinamizatutako ekintzetan, ez dinamizatutako ekintzetan berez ez zen etorri. Nik dakit uste zurekin egon zan beste zitzaia kontatuta ez, zuzenen pasaztan eta justu gurekin ere egoten dalako aurreko urtetan, nik uste torra adinean kontua ere garrantzitsua da gure kasun 18-22 urteko juten da, nik uste zuk esan dezula ez, kontzientzia pizte hortan edo jarritzen dutela zuen aletxoa, eta nik uste gure gana datozenak eta erabakitzen dutenak neguko horretan pasa nahi dituztela 5 egun sortzen eta euskera sortzen nahiko kontzientzia badaukatela eta horrek ere asko aldatzen dula ez, autu bat gola horren atzen, behar erabaki dutela
urrea jotea, sortzaiek izan nahi dutela, euskara sortzen dutela, orduan nik hor bai esango nuke diferentzioa da. Bueno, egize da, gaztiok feminismoa biltzen ari garela eta erakargarri dela direkize dela, baina nire... Bueno, nire impresioa da... Bigoto jozta. Hemendik entzuten da, ez da, Hori behiz da, gaztiok feminismoa biltzen ari garela eta irekizera da oso erakargarrizia ez, baina nire impresioa da gaztiok feminismoa erdaldunera biltzen ari garela ez, adibidez, hain feminist kamiseta eta manifestazioetako lehenduek, ze impresioa deko zuen, eskerrik asko. Bai, bueno, nik uste bada hola impresio bat feminismoa euskeraz arduratu ez danarena, orain arte, eta alderantziz ez da, euskal ere feminismoari ez diola gehiagi erreparatu. Bueno, hortik gatoz, edo aurre iritzi horietatik gatoz, baina nik uste dute azken urteetan ibilbide politia egin dela, eta esango nuke, besteak beste, loreak eta idurrek Euskal Herriko herri pila bat bisitatu dituztelako, nik uste dut sortu dela gogoeta bat, bai feminismoaren aldetik, bai euskalgintzaren aldetik, ere esango nuke ez, elkarren gandik, zer ikas dezakegun eta pixkat elkarren ikuspegiak txertatuz, zer ibilbide egin dezakegun pentsatzeko, ez da. Noski, feminismoan euskerak oraindik ibilbidea egin dezakela dudarik ez dago, baina nik lehen esandakoaren bidetik uste dut feminismoan edo feminismoetan dauden gogoetetan ondo txertatzen dela momentu honetan edo oso ondo txertatzen ari dela hizkuntzak eduki behar duen lekuaren inguruko gogoeta. Eta praktikan uste dut feminismoaren barruan dauden praktiketan eta dauden gogoetetan, aniztasunaren ikuspegi txertatzeko eta dauden gogoeta eta dinamikatan ondo txertatzen ari dela hizkuntzaren elementuari ere bere tokia, hizkuntzari ere bere tokia ematea, ezta? Eta nik uste dut gogoetez gain praktika majoak daudela, ezta? Lehen aipatzen duen adibidez, berdintasunarekin lotutako prozesuetan, adibidez emakumeen etxeak ari dira inbatu den herritan momentu honetan garatzen, eta nola ari den hizkuntzaren alderria kudeatzen, ezta? Eta, xuxurlarien praktika zenbateraino ari den normalizatzen, adibidez, oso modu, nik uste dut oso modu majoan. Orduan, bai, egia da, feminismoak ere bere, elkarren gandik edo elkarren eskutik ez dira joan, duela gutxi nolabait sortu dira zubiak, eta, nik uste dut ibilbide bat dagoela egiteko, baina nik uste dut, dala, maigainan jartzeko moduko, edo baliban jartzeko moduko ibilbide bat feminismoan egiten ari dena. Eta, nik uste dut gazteak beraiek ere feminismora hurbildu izanak eragin duela gogoeta hori bera ere, gazte asko joan direlako bi elementuekin, bai, feminismoarekin eta euskaltzaletasunarekin. Baina nik uste dut ibilbide polita egiten ari dela. Hori esango nuke nik ez dakit konpartitzen duzuen, Ez ados nago eta zuk aipatzen zenuna ere ez dago goratzen, baina duela martxoa 8 zeharira ere komentatzen zidan lagun batek behar dizidan herrian kaleratera eta lagun batek zenba gazte ez, eta gazte asko kartelak, beraiekin dako kartelak, zenba gazte eta euskera gutxi ez, aldarrietan, baina bestaldenik bezpeak aipatzen duena, nik esango nuke duela zain beste urte gaur egun olako marko bat, iaz usurbilen egin zana,
zagite maginek aurrekoan Bilbon entzien orkesten pixkat bereien lana eta bereien hausnarketa hizkuntzan inguruan eta egiten duten hausnarketa guzti horiek, sortzen ari den material guztia euskeraz. Bueno, irutzen zait, guaindikan behar bada ibilbide luzea genditzen dela egiteko, baina ibilbide egiten nahi dela, bai. Nire ados nago, baina aldi beren ados nago ere berak esan duenakin ez, azkenen erreferenteek zein dian, pixkat feminismoan nahi dan garatzen ere, aldi beren ez, eta adibidez azkeneko feministaldia ospatu zanen Donostin bai deigarri gintzitzaigula hango eskuartzetatik, hitzalditatik eta bestelako emanalditatik oso gutxiztiala adibidez euskeraz, orduan nik uste kezka hori badagoela, baina geroz eta kontzientego gehala ere kezka hortaz eta aldi beren nahi diala sortzen praktika batzu feminismoan barrun, hori huelta emateko eta xuxurlariari batzen nahi zinanen nik ere justu hoxe bera nukan burunez. Azkeneko jardunaldi feminista batzutan ere tokatu zait feminista batzuk instituzioetatik eta kanporola behaiek elkartu dian, eta erabaki duten olako guneetan euskerak ere presentzia auki dezan, behaiek itzultzaile bezala lan hori iteko prestauden, kolektibo txiki bat sortu duten, eta nola juten dian jardunaldi ezberdinetara, adibidez lan hori egitea behaien asmoan ez, eta nik uste hori pixkanaka ari da gaina aldatzen, haus nagozuek. Bazegoen beste galdera bat, nahi? Bai, zera, aizialdia eta euskera eta horretara ingote dut da, zera, geurretako amile bat da, zurin egin eta berak esperientzian edoka udalekoetan eta orduan, idatzi du beste batekin, foru du dira kolako folieto txiki bat pizka bat azaltzen, zer egin garen, udaloet, udal lekutako esperientziz eta berak esaten du, hau da, ez dela, helburua ez dela nolabait, edo ez helburua baizik da modu ez dela bete gotzea, edo ez dakit, esaten du, ez bada oso zaila dela lortzea, gazteak edo umeak euskeraz beti egitea, baizik eta zinbez jarduletan hori bultzatu daiteke eta giro bat sortu, baina behar zen du, emaitza lortu dizena, ez da, alaban, ez da, igual Gipuzkoan badaude beste zera espektatiba batzuk ez da esan dugu. Oguke jokuetan hori edo ekintzetan euskeraz dira, hor bai, eta gero, ez da beti euskaraz egiten eta ezaten du, ez dute haiek euskaraz egiten beti noski, zera begirarek ebai eta zera haiek izan badute eredua, baina helburuak zen du, ez ditugula jarri gara oso altu, hemen jende guztiak euskaraz egin dut hola, bada hola ez da, eta gero espazioetaz eta ipatu duzuena, zuri egin berak eta beste begele batek egin zuten ni lainen egon nintzen institutuan zera aste zen, esan zieten institutuko euskararen arloko irakasleak edo, euskararen normalizaziorako ariziren irakasleak zen zuten. Eta horren ikarri egin zitenen izkenitza bat eta da. Joan ziren, laugarren debeatzeko ikarrena eta esan ziten.
espazio bat daukagu zuentzat, ekintzak egiteko, nerezuna egiteko, eta, bueno, animatzen bat demozarete, primera, baldintza bat, ekintzak eta dago, hori dana, izan behar dira euskeraz. Eta orduan, bueno, eta hasi ziren, bueno, apuntatu ziren igual, enda hogei ikarrazik, zera, hogei kamapiko nuen ezta. Eta, bueno, urte bete egon ziren, eta emaitzak, izan ziren nahiko onak, zeren, bueno, ikarreak saiatzen ziren, eta ez bakarrik, begiradak atzirenean, haiekin, bezik da, zera, aletzen ziren begiraleak eta ikusten zuten nola, saiatzen ziren euskeraz egiten ikarren artean, eta oso emaitza zera, politizan zen edo, bueno, nik uste etor interesgarria dira zera planteatzen dituzuna. Nire ustez horre ikusi behar dugu lehen ere aipatzen zenun horrekin, espazio horiek, hitz egiten egian, espazio gehiena dira pixkat, gaur egun euskera, arnasunean tokia eskola da. Eta gaztentzat eta hola, eta pixkat bi hizkuntza regimen sortzen egia, bat eskolarena, non euskeraz derrigor hitzein behar da, eta gero besteak kalearena, derrigor toki gehienetan gaztelaniaz hitzein behar da. Hau autore batzuk aipatzen duten alako puntuetan hirugarren espazioaren sortzearen konturi. Itzaiten dute hirugarren espazio bat negoziatua, bi erregimen horiek bat egiten dute, eta hor, ez da horrek itzaiteko gaia, baina interesgarria da, iruditzen zait, aisialdian askotan planteatzen dituen gauzak oso eskola eredukin planteatzen dira. Baina guztet hori aldatu behar da. Oso nagoazen eskolan iten duguna aisialdian egitea eta ez zaitik ditzen hortikan uzaldirik lortu daitekenik. Ni dela bat azken aurreko baldera horri lotuta, baina buelta eman da, ez? Zuek hirurok, bertso elkartean Elbiarren aisialdian gaur antropologia departamentuan, esan dezaket igual euskeratik zatozte dela, eta gerora igual feminismora edo genero zeatera etorri zaretela, orduan, zuek ibilizareten leku horietan feminismoak ze harrera izan du. Alegi, euskerak nola hartu du feminismoa? Feminismoak lehen euskera nola hartu du, edo ez du hartzen, alderantziz nola bizi izan duzu hori, edo nola uste duzu. Zer gertatzen da nola? Nik uste gaur egun bertsolaritzan behan politikoki zuzena dela guztiz eta onartuta dela guztiz feminismoan lanketa hori guztiz beharrezkoa dela. Nolabait emakumezkoa egokitu dela bertso sistemara, baina aldi beren onartzen da eta aitortzen zaio bertso sistemak behar ere behar duela alegin bat egokitzeko. Netzako gertatzen dena da hor, eta irutu zait ia eremu guztietan pasatzen dena ez feminismoa lortu dula nola baiteko legitimidade bat, zilegitasun bat eta zabalpen bat, eta gaur egun ez da inondik inoa onartu ez dela politikoki zuzena kontrako ez esatea ez, zentzu hortan balanketa bat itenak badia ez emakume bertsolari, denak berez, a priori, adosek bat dugu ez. Netzako pasatzen dena da, aldi beren iruditzen zaitena iritsi ala nolabait mugagardenen edo garaia daitzen dioguna guk ez. Gaur egun ez dira esplizitatzen gauza asko, baina gero aldi beren sisteman bertan oso txertatuta daude lehengo praktika berdinak, erresistentziak ere juten dira antzaldatzen, baina aldi beren badaude,
Eta nik uste hori bera ere oso arriskutsu behurtzen dela, ez? Hitzez aireanen diskurtsuak denok bat iten deula eta denok baietze feminismoan alde daudela, aldi beren horrazpian badaudela erresistentziak, oraindik ere badaudenak eta argi daudenak, gaur egun ere, lehen esan deunagatik adibidez ez, gaztetara salto egiten duten emakume horietako asko, desagertu egiten dialako ez. Eta orduan zer gertatzen da horretzen ez. Diskurtsoan bai, esaten dugu, denok ados gaudela, denok bideo hori heldu nahiko geniokela, baina gero aldi beren praktiketan eta hor azpian dijoan gardentasun hortan edo, nik uste oztopoak egoten jarraitzegoela eta resistentziak ere forma zaldatzen jundiala, baina gaur egun ere badaudela, bertsolaritzan kasuan mintzaten, ezakit beste ere nuken. Bai, aizialdean izango nuke aldaketa hori eman dela, duela 15 urte feminismo inguruko diskursoak, zagit ni bildin ezen elkartetan eta ezkidetza eta beti izan da gai bat horregun dana, baina ez dut uste gaur egun duen presentziarekin, diskursiboki anek esaten duen bezala, baina gero guke ikerketa azken aldian, aizialdian bertan gaztekin egoten garen ikerketa kualitatiboak eta egiten lehen aipatzen zuena izpeak, ez? Hor gorputzak pertsonak ikusten ditugu, ez? Diskursoetatik aparte, ze gaztei galdetzen diozuenean, neska eta mutilak, berdina dira, eta zituak bai, eta hor eskate badakite zer esan behar duten eta hola. Baina gero hor, holako gela handi batean, nerabeak, aizialdiko jarduera batean ikusten dituzuenean, hor ikusten duzu hor oso barneratua dauzkadula rol batzuk, egiteko moduak, eta hor ikusten dituzu mutilak espazio hori hartzen, entzuten zaie mutilei neske gutxio, neskak bazterrean itzeiten beraien artean mutilak mugimenduan, beraiek gainera galdetzen diozunen deskribatzeko mutilak nolakoa dira, neska nolakoa dira, horako gauza deskribatzen dituzte, ez? Irutzen zaite hori pixkan behak eta txiki bat egin da, horri ikusten da. Eta nire ustez horrek gero hizkuntza praktiketan baditu ondorio batzuk, baita ere, hizkuntza praktiketan ere ez, eta esanet, zuke nola mugitzen ziren, zure gorputzak nola jokatzen dezun nolako espazio batean ere gero hizkuntza praktiketan eragin dugu. Ez dakit gero hizkuntza batean bestean hautaketan beste duen edo ez. Nik esango nuke euskalgintzan neurri handi batean feminismoari begira gaudela fenomeno garrantzitsua bilakatu delako. Eta, pixka bat, feminismotik zer ikasi edo, zer euskalgintzara zer ekarrezak egun gogoeta egiteko asmoarekin, edo asmo horrekin badagoela nolabait feminismoarekiko interes bat, baina nik esango nuke euskalgintzan oroar eta euskalgintzako erakundeetan ez dagoela gaiaren inguruko gogoeta sakonik, edo behintzat gogoetak egiteko dauzkagula. Gogoetak egiteko dauzkagula bai gure jardunari buruz, bai lehen aipatu dugu, adibidez transmisioaren inguruan, ze garbia da emakumeek daukaten pisua, baina baita nik esan nuke lan arloaren egoera ez dugu horri buruz hitz egiteko aukera handirik eduki, baina nolabait esan nuke lan arloan ere euskara dagoen tokian emakumeen eskutik dagoela. Eta nik uste dut ez dagoela, adibidez gogoetarik euskalgintzan horren inguruan, hizkuntza politikan oroar. Eta esango nuke gure erakundeetan ere gogoeta asko dauzkagula egiteko, bai gure antolaketen inguruan, gure ageriko ordezkarien inguruan, ezakit pasaren asteko kontseiluaren agerraldiko argazki ikusi besterik ez dago, markoen konparablean.
Bueno, ez benetan nik uste dut gogoeta egiteko margin handia dagoela, ez da? Eta egia da, lehen galderari feminismoak zenbateraino daukan kutsu erdalduna, edo zenbateraino dagoen lotuta gaztelaniarekin, bai, egia da, baina ostras, guk ere bueltan galdera hori geure buruari egitea nik uste dut erabat pertinentea dela eta asko daukagula egiteko. Nik azkenaldian egiten egin zen galdera bat eta horren inguruan norken euskaraldia dugu. Bueno, alde batetik hori gutxi aipatzen dugu euskaraldia nun piztuz, euskaraldia bihurtu dan hori nun piztu zen, Lutxo Egiak intzun performance hori, feminismotik. Zakit egia aipatzen da hori, baina, gero nik egiten nahi zen azken aldian galdera da, hori euskaraldia antolatzen nahi dan tokietan, hori, edo dagoeneko lako aktibazio programak dituzten tokietan, zenbat emakumeek parte hartu duten aktiboki eta zenbat gizonezkoen. Askotan, ez dugu neurtu, eta adierazgarria ez neurtzea, baina gero pixkat galdetzen duzunen asko emakume gehiago esan diskurso baina gero hausnarketa, pixkate alde horretatik transmisioa zeintzu dauden zintzuk ez eta gero hori publiko hitza eta argazkian igual gizonen presentzia handiago izan batzuetan. Egun guztete aizpeak joana, bendikan horre bidea badekula egiteko, badekula pixkate egiteko, galderea edo kritika emarruten. Arratsaldeon. Ez galdera, ez kritika, nabaruna txikitxo bat. Euskaraldian aurkezpenetan eta abiatze saioetan bai kontuen hartzen du zenbate gizonezko, zenbate emakumezko. Bai, egiten ari gara. Hori nabardura, eta behin hasita Euskaraldiaren errebentazio publikoa emakumezkoena da, nagusi. Lehen eguneko marko inkonparableen argazkiza, beste leku batera ematen gaitu eta, ez da berria hori. Euskalgintzan egin behar dela gogoeta, dagokidan partetik, egun osoa eman dugu gaur garaionen, Euskaltzaren topagunaren lantalde osoa, emagineko jendearekin erratuta eta datorren astean beste 6 orduko saio bat daukagu. Esan nahi duena, eta hau esaten dut ez autopropo egiteko, asko daukagula egiteko, baina lehen aipatu da moduan egiten ari gara, hau da, prozesu bat da, elkarren aitortza bat, ez dakit horren esan daiteke, baina bai, feminismotik euskalgintza da, euskalgintza feminismoa, elkarren aitortza bat, Maidu Estebanek kaleratu zueten duela urte asko zentzurako asap eremu berean, garai berean zehar duten bi mugimendu, bi gizarte mugimendu feminismo eta euskalgintza elkarrenenik zerrazik ez dago borondaterik ez erakustia. Uste dut aldatu dela, zorionez. Eta prozesu horretan ari gara, eman dudana adibide bada, baina jakin badagigu beste asko eta asko badago zera. Beraz uste dut igual gure diskurtso txuak hauek eta egokitu behar ditugula errealitate berri honetan.